Gaztelugatxeko kostaldea hondakinez garbitzeko auzolana urriaren 4an egingo da Bermeoko Udalak eta Lurgaia Fundazioak antolatuta eta Bizkaiko Foru Aldundiaren ingurumen sailaren laguntzarekin. Jardueren helburu nagusia da itsasoak kalara ekarritako hondakin guztiak kentzea, hala nola botilak, kutxak, plastikoak, sareak, sokak. Ekimen honekin kostaldean hain berezia den Gaztelugatxeren ingurumen eta bere paisaiaren balioa zaintzen eta mantentzen lagundu nahi da. 2018ko uztailean ere antzeko jardunaldi bat antolatu zen eta arrakasta handia izan zuen 30 pertsonatik gorak hartu baitzuten parte. Aurtengo auzolanak, hala ere, aldaketak izango ditu aurreko edizioarekin alderatuta COVID-19ak ekarritako osasun krisia dela eta. Antolatzaileek jakinarazi dutenez, 16 urtetik gorako edonork parte hartu ahal izango du. Geralekua urriaren 4an Domekan Gaztelugatxe ondoan dagoen Eneperi jatetxearen aparkalekuan izango da goizeko 9etan. Horrela, itsasbera aprobetxatuko da garbiketa lanak egiteko, partaiden segurtasuna bermatzeko 10 pertsonako taldeak egingo dira, gainera boluntarioak kala osoan zehar zabalduko dira denbora guztian segurtasun tartea mantenduz. Horrez gain, maskara nahitaezkoa izango da lanaldi osorako. Jarduera hasteko antolatzaileek itsasoaren kutsadurari buruz hitz egingo dute eta garbiketa lanak zelan egingo diren azalduko dute. Aurtengo egoera berezia dela eta ez da poltsarik ez da urik banatuko. Hau dela eta boluntarioei etxetik ura ekartzea gomendatzen zaie. Kalaren zailtasuna kontuan izan da, zakuetan jasotako hondakinak haitzetatik errepideraino ateratzeko gizakate bat osatuko da. Bertatik, Bermeoko Udalak hondakin geldoen zabortegi batera eramango ditu. Jardunaldia ordubietan amaituko da. Materiala eta garraioa antolatzeko eta derrigorrezkoa segurua egiteko ezinbestekoa da parte hartu nahi duten boluntarioek izena ematea irailaren 28ko arratsaldeko 6:30 baino lehen info@lurgaia.org posta elektronikoan.